Bale, onaino heldu gara, bale? Lehenago esan dizuet, edukitzekotan horrelako kasu bat, bai? Horrelako kasu bat non bebela egiterakoan, bai, bebela egitera noa. Derrepente egiten dut kontrol beber, eta horrelako gauzak gertatzen dira, ez? Askotan hobeto da eukitza engon bat hemen, ze hobeto egingo dau, bai? Hemen egin dauen moduan. Hemen engon neukan eta hobeto egiten dau. Bai? Hemen marra pilo bekoz, eta marra hauek borratzen baditugu, bai? Ez zaigu engon agertuko gero, ez zaigu apurtuko gero gure bebela, bai? Bai? Orduan, kasu hauetan, igual mantentzea engona ondo dago, bai? Izango da prozedura bat, ez amaierako geometria. Bale, jarraituko dut. Engot beko parte. Beko parten, honek deko, bai? Non dago nire gidak? Hemen, jolin. Meli hau. Hortxe. Beko parten hemen deko beste pieza bat, gidak ez ditut hartu nahi, jarriko ditut ez hautagarriak. Bai. Nahi dut hau estruidu lehenengo, orduan, hartuko dut aurpegi hau, eta separauko dut, bai, selection, bai. Por cierto, hemen puntu bat daukat, behi puntu dauzkat, borratuko ditudanak, disolve vértices, bai. Orduan, nahi dut hau izatea hor barruraino. Orduan, egingo diot bebeltxu bat, estruidu bat barrura, eta aprobetxatuko dugu jartzeko, borratuko dut aurpegia, erdikoa, goratu, eta jarriko diot mirror. Bai, horrela bat, ia erratzean. Eta beti ere, clipping, eta hau erdira bota, clipping egiteko ondo. Bale, badukat mobidatxu hau. Fijatzen bazarete, parte hau, hemen diseinuan, koplanarra da gutxi gora bera beste parte honekin. Osa, jarraian doa gutxi gora bera. Osa, ez da exacto, baina gutxi gora bera jarraian doa. Jarriko hau, onago. Beste parte honek aldiz aurrerago doa, bai, hemen alde bat dago, eta hemen sortzen da berantza formatxu bat. Zeratuko gara formatxu hori egiten. Ez da erraza izango. Hartukot puntu hau, eta egingo diot bebel bat. Puntu bat egiten badiogu bebel, vale, egiten dau horrelako movida bat, jarriko da dago hemen bertizez, Etxo egingo dut bere, bebel, puntuari bebel, con vértices, eta hemen, segmentos 0, eta egiten dizu horrelako forma bat. Orduan, biatuko dugu abertzelan egin formatxu hori, hori hemen guaiz dago aldatuta, holako zeo zer, emoten dago ondo dagoela, bai? Hau bidetik kenduko dut, Jazta. Eta gutxi gora bera hor daukat, hemen dagoen formatxu hau, bai? Bai esango nuke, bueno, hortxe badagoela, más o menos badoala ondo, baina hemen atzeko parten nik uste dut bebel bat behar dugula. Vale, pues saiatuko gara danari bebel egiten, a ver qué tal queda. Bebel batekin, albertize. Hartuko ditut hauek danak, eta ingo diet bebel bat. Eta bebel bat egiterakoan, ikusiko zue, zelan ez da ondo ateratzen, txikia izan behar du. Eta gainera, txikia izan behar du, eta gainera atzeko parte ez da gertzen nik nahi duan moduan. Lehenengo, egingo dut hau. Hartuko dut hau, eta ingo diot bebel bat, haundia. Holako zeozer. Holako zeozer. Bai? Eta gainera, ekarriko dut pizkatxu bat, puntu hauek ekarriko ditut pizkatxu bat, atzeraka. Vale, bai. Nahi dut, honi, potolotasun bat emon hemena behan, hortxe. Gutxi gora bera. Eta beste guzti honi egingo diot bebel orain, baina orain bai txikiagoa. Orduan, hartuko ditut puntu hauek, oza, puntuak ez, etx hauek, eta kontrol B, eta holako bebeltxu bat egingo estutxua. Ez, nik uste dut arrelako zeu zer dala. Hau erdian dago. Triangeluita egin dut, a ver, behin daukazuela kubo bat, hartzen baduzue punto bat, egiten diozue bebel, kontrol B, eta emoten dago ez duela SBS egiten. Baina hemen, en de ezgez, hartatzen baduzue bertizez, egingo dizu, Bai? Hemen egin dut.
Ez dakit gustatzen zaidan asko egia esan, Bai, ez da iguala eta eske ez nazk eskatuko, Osea, paso. Vale, hemen jarriko diot Subdivision Surface bat. Vale, beko parte ez dago ondo. A ver, beste soporte bat. Ez dago aguantatzen honek, ez daukalako hemen engona gauzelako. Konponduko dut hau, lehenengo. K, hemendik ona, hemendik ona, eta gero hemendik erdira. Egoteko karratuak ahalik eta homogeneoen. Zuk egin duzu, jarteo el pico con líneas rectas. Zein? ¿El de abajo? Hau? No, la otra mitad. La esquina esa, a ver, dale a la info. Ja, ez dakit asko gustatzen zaidan, La, hostia, es que no, no te mola, Ez dakit, no sé, no me acaba de molar, no me hace. Ez dakit zer dan. Es porque te ha quedado más pequeño que la imagen, ¿verdad? Egin dezakegu beste modu baten, paso. Horrela, jarretuko dugu, porque ez dela... badaki zergatik anezai modelatzen, porque esto... Hemen behar dut mosketa bat, zirkuloan. Ikusten? Bueno, ingo dugu pieza, urrengo pieza, eta ikusiko dugu zelan nahastu horiek biak. Ez kezkatu larregi pieza honekin, vale? Ingo dugu beste pieza, ber. Vale, zer du da, -5. Vale, urrengo gunean jarriko dugu, vale?